Kaixo, gorko bidean asturierari buruz hitz egingo dizuet. Asturiera latinetik datorren hizkuntza bada, e, leku zehatz batean, e, ma, bertako izkerak e, ukitun modifikazioekin e, latinetik aldatzen juntzana eta e, Asturiera abertu zana. Duan prozesu progresiboa izan zan, hasiera batean, eta lehen dokumentua trantzizio hori simbolizatzen duen edo e, eh, nodizia deituriko dokumentu bat da beratzen dala erogei beratzen eroge, eta zei urte inguruan datatua gero e, eh, asturiraz e, eh, dokumentu goiago etorri dira bereziki amabigarren mendetik eh, aurrera gehien bat dokumentu juridikoak. Eta ma bosgarren mendearekin edo em, gaztelera galentzen da. Mila seireun eta hoiten beretzegarren urtean Anton Dimari Regerak e, Asturiraz kontserbatzen den lehen literatura obra publikatzen du. Hain zuzen ere, pleitu entre ubieu imerida pola posesion del estenizes de Santa Olaia denbora bat geroago, Gaspar Melchior de Sobelianosek e, Akademia de Les Bonis Lietrez sortzeko egin zuen saiak iradukagu. Ez zuen e, arrakasta izan, saiak horrek, baina Akademia de la Lingua Asturianaren aurrekari tzat konsiera daiteke saiak hori. Mila beratzen eta irroita malau urtean, e, Asturiesen eta Espainiar estatuan, oraindik eh Francoren diktadura indarrean dagola, xurdimentua gertatzen da beste Espainiar estatuko beste herri batzutan e, gertatzen den bezala hizkuntza berreskuratu, indartu eta gaurkotzeko asmoz. E, honekin Kontzei ubable sortzen da baita ere, mila bederatzen da irudito horretan, eta iruroita maseian e, manifestazio bat deitzen dute oso jendetxua dana e, esisionen asturiera eskoletan irakatsi dadila eskatzen. Mila beratzen honetan laro gehian akademiala lingua asturiana sortzen da eta honek asturirak behar ditun e, tresnak sortzen ditu. Alde batetik arau ortografikoak publikatzen ditu, bestetik gramatika publikatzen du eta azkenik iztegia publikatzen du baita ere. E, autonomia lortzearekin bat, azten da ofizialtasunaren aldeko borroka. E, Asturiera ofiziala izan dadin eskatzen duen borroka. Eta urte askoan zehar, e, fasez izan bizizan ditun e, borroka bada. Azken urteetan egoera aldekoago bataria bizitzen eta denborarekin aurra batzuk eman dira adibidez. E, toponimian e, geroz eta leku gehiagotan dago presente asturiera e, baita ere e, eskola batzutan ematen dia asturierazko Asturiazko klaseak, baina arautu ez egoteak eta ofizialez izateak arazo asko sortu ditu baitare. Orduan, e, eta kontzientzia zabaloga junda eukitzen, eta momentu honetan asturiera ofiziala bihurtzetik gertu egon gaitezke. Urriaren amasirontan, Asturiren ofizialtasunen aldeko manifestazioa dago dituta e, ubiun eta espero ezagun azkena izatea. Gaian sakontzeko interesa baukazue hiru bideo gomendatuko izkizuet irurak YouTubeen ikusgai daudenak. Lehenguak historia lehentzen du eta lasturianu una lingua milenaria deitzen da. Bigarrenak ofizialtasun ezak sortzen ditun arazoak lantzen ditu eta labida entzin ofizialida deitzen da. Eta irugarrenak ofizialtasunen aldeko soinu banda dauka gaitzat, eta la banda sonora de la oficialida deitzen da. E, Liburuizko baten aurkezpen kontzertu izan zen, eta RTP-an eman zuten, RTP-a da Asturizeko irrati telebista publikoa, eta YouTube-en dago bideo ikusgai, hasik hori jartzen zuet. Eta bueno, bidea bukatzeko nola ez, ja, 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 ofizialida, xa, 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 ofizialida.